Bai? Bueno, lasai, guantxetanak presentatuko zaituztet eta. A ber, ia ba. Bueno, guen kontuatu zeate, zergatik gauden hain gazte normalen, kanpun egiten du notzakin oso ondo konserbatzen gea danok. Eta Gotzon Garmendia daukau, hango muturren. Urte asko damazki baitare, bueno, memoria historikoaren herri ekimenetan. Eta David Nafarroako zean funtsan, memoria historikoaren funtsan David lanean. Eta parte baitare Donostiko memoriaren mai sektorialean edo esango ginuke. Gaizki esan, baina lehenuaz, lehen hori gaizki esan dut, barkatu. Ibai Muniozguren, Lobak elkartekoa, Gernikatik zatoz. Nei interesatzen zaita asko, ez dakit bestei, baina hirugarren belaunaldiaren kontzeptua oso interesantea dalako niretzako, eta uste memoria historikoan interesatuta gauden lanontzako. Eta pixka bat zuen esperientzia edo azaltzeko. Eta Julia Monge, zeakoa, bueno, nik Monge, esaten dut. Monge, zea, datorrela Intxorta 1937tik, Arrasatetik, eta behaerak ere urte asko damazki, memoria berreskuratzeko herri ekimenetan, eta urteak damazki, aurrera begirako proiektzio oso interesantea eta oso garrantzitsua daukan hildo bat lantzen dana gerra edo eta ondorengo diktaduraren emakumeen aurkako jasarpena orain artean historikoki ez dana gehiegi landu horretan. Eta, bueno, aurkezpenak eginda eta leheno bota digun Fernando bota dizuen galdera erantzute aldea, pixka batez, zatezun, noraino heltzen dan odolaren mintzoa edo, bueno, eskiztakin mintzoa dan edo, ez? Nola ikusten dezuen aurrekoen jarduna eta berreskuratu beharra, ez? Uztakit ondo esplikatu dudan. Eta, bueno, labur-labur hori pixka bat bakoitza zeuen ikuspegitik, eta gero jarriko gara pixka bat aldez aurretik pixka bat hitzeginda daukagunaz hitzegiteko, ez da? Bueno, ba, galdera horri erantzuteko, neu printzipio solan baietze borobildu bat emango nauke, ez? Egia geokaskotan esaten dugunien egiaren bila gabiltzela eta, bueno, ba, hori da egia, ez? Eta nik uste dut askotan geure artien berbain jugu eta gaur bertan gentozen Juan Ramon eta Bixio Kotxien gauza bate komentetan, nik uste dut familia askotan hori pasau dala, ez? Osa, bi aldetatik egon dala, eta momentu baten, bueno, ba, motibo desberdinekin be. Batzuk behartuta egon dielako, beste batzuk euren asmo esalako, baina momentu baten ikuste dut hori ez dala izan bier gure motzila, gure aitxonak, edo gure amona, edo gure birraitxonak, egin zauena, berie da eta puntu. Beste gauza bada, gaur egunien, ez zeuke beste motivazioa edo beste ideia batzuk edaukatzula, baina komentaukot bakarrik adibide moduen, ontxe bertan komentau dugula aurreko unien, gure dokumental bat ikusterakuen, Andra batek eskatu zauela bere tia agertzen dalako, bere tia fusilatua izan zen, etia horren senarra be fusilatua izan zen, angiozarreko ezien, eta berriz emakume fusilatu horren anaie reketie fansala. Bueno, hoxe familia berien, hoxe pasauzela, orduan ikuste dut hori oso normalizan dela, bentsat ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta leku guztixetan, orduan, bueno, neuke, baietz izango neuke. Bai, bueno, ez egitxo nino galdera ondo ulertu badot, baina, bueno, apurrete ez, amendano dekogu familia danatan daue historiaren motxilea, ez, eta Gernikarro badeko gure motxila bebai, ez, izen ginen, bueno, galtzaiek izen ginen, zapalduak eta landa be motxila pisutxu bat darago ez, Gernika bere simbologia ez eta memoriak lagundu behar duzku bebai pisu hori harintzen ez. Eta gu saiatzen gara gure lanagaz hori, historiaren motxila hori pisu ekentzen. Ez errepikatzerren eta bizka bat esan diren eta egin diren azalpenak osatzearren ez. Arazoa da iraganaren ezagutza ez dela fetitxe bihurtu behar. Eta tendentzia hori egon badago eta arrisku hori ere badago eta zenbaitzuk arrisku horretan eroriak gaude dira. Ezagutza eta gure iragana, naiz familiarra edo soziala edo politikoa izan, horre balio behar digu gaurkoa, egungo egoera ulertzeko eta noski hori operatibo bihurtuz aldatzeko. Baldin eta guk proiektu desberdin bat egon beharko lukeela pentsatzen badugu. Orduan, iragana ezagutzea, egia ezagutzea bai, baina ez fetitxe moduan, baizik eta tresna moduan. Oraina ulertzeko eta etorkizuna dibegira aldatu beharrekoak aldatzeko. Bueno, pixka bat esan dugu hasieran ez, zuek zatoztela batzuk bintzat, bi muturretan zaudetenak, batez ere ja urte asko daramatzea zuela memoria historikoaren langintza hontan, igual geroago etorri zehazu, baino gustatuko litzaidake zer ekarri zaituen horretara langintza, ez dakit langintza deitu daiteken edo, kezka horretara zer ekarri zintuzten pertsonalki, ez? Bueno, ba, neu oso arraro baten, modu baten hasi nintzen korrezino bat itzen. Esan behar dut, nik uste dute, justua dala, ez? Esatie, neu ailegatu nintzenien, neu hasi nintzen 2005 edo, Juan Ramon liburu bat idazten zebilen, komentau zostan aberre pixkat laguntza emoteko, korrezino batzuk itxeko, eta holan Celestino Uriarten liburua idazten zebilen, eta holan hasi nintzen. Baina esan behar dut, nahiko errezeukin hauela, azteko zen Arrasaten lehen Emiliok momentu baten komentau dau Nafarroan 86an egin zuten liburuaren pixkate balioa zaukana zan 86an egitie askoz jende gehiagoe zauelako askoz jende askoz lekuko gehiago zeudelako Arrasaten be 86an argitaratu zuten liburu bat, nun ja testigantzak jasotzen dituzte, eta orduan, suerte hori eukizuten, eta euki genuen, bestiok hori ja landuta egoteko, eta neu ailegau nintzenien ibilbide potente bat zaukaten egin ja. Orduan hoxe, justo Debagoieneko talde desberdin batzuk zeuden memoria historikoa lantzen, eta urte horretan be, 2005 danok bat itzen dute, eta Intxorta 1937 kulturelkartie sortzen da. Nik uste dute, mugimendu feministatik nentorrenien, bere ala emakumien asuntotaz bai arduratuta nengoen, beste alde batetik, baina azkenien berdin da, ez? Eta 2006an omenaldi potente bat egin genuen Arrasaten, Alargun mordo bat zeuden, gaur egunien Alargun horrek xabedanak hildadaz, eta omenaldi horretan historiak izildu ditun hainbat emakumiei aipamen berezi bat egin genien, ez bakarrik hor zeuden desagertuen Alarguna, fusilatuen Alargunak, baina pixkate eurei be aipamen berezi bat egin genion. Orduan, holan puntualki izango nauke, eremu honetan gaur egunien nik uste dut lan mordo bat egin dugula, oso gustora gabiltz, eta beste gauzan artien, adibidez, 2010 oso argitaretxe txiki bat sortu genuen, gure pixkate memoria historikoan lotuta zeuden gure liburuak ateatzeko, zen argitaletxe normalekin nahiko bagenuzkan arazoik, zen argitaletxe normal batek nahi dauena da irabaztiek, geuk genuen nahi irabazti, orduan zen genuen, bueno, geurie sortuko dugu, gaur egunien 15 liburu argitaratu ditugu eta 5 ikusentzunezkoa. 2010 elgetako udalarekin batera interpretazio zentroa martxan jarri genuen, eta Lobakien ibilbidea. 2012 bagenukan ja buruan, zelan lehen esan duten moduen, Arrasaten bastante testigantzak, datuek eta nahiko jasota zeudenez, pentsau genuen emakume ikuspegitik dokumental bat eitie. 17 Andrek testigantza emon zuten, gidoi batekin, hori nahiko potente izan zen, oso importantie. Eta hortik aurrera, liburu espezifiko batzuk argitaratu ditugu, eta momentu honetan proiektu berri batekin gabiltz, zen aurten elgetan omenaldi berezi bat egin genuen, eremu desberdinetan ibilitako 40 emakume bildu genitun, eta oso omenaldi politxe izan zen, baina ja kriston lana gendukan egin ja, testigantza jasota, argazki pixkatolan profesionalak aterata, eta datorren urterako inaugurazioa egingo dugu, gero laguntzen asuntuotaz eta komentauko zelan indugu, eta momentuz, bueno, hoxe, importantien. Nire loturi memoria historikoagaz, bikoitza da, batetik familikoa, Gernika argeixino moduen ukioguz familien zuzenien bombardaketie bizi ebena, nire kasuen amuma itzen zan bombardaketako lekuko bat, eta orduen txikitzetik ez, etxien beti bombardeoko eta gerra garaiko historizek entzu izen duguz, eta horre asko marketan dutzu ez, eta bestetik Aztrako kidenaz, ez dakizu natxa, Aztra da Gernikako arma fabrika historiko bat, 2005 urtien okupatu zana, orduen nik sozelan dinot, okupazin horrek, Gernikeko belaunaldi oso bat jartzen dugu herriko historizegaz kontaktuen, ez? Ehun urteko eraikin bat, arma fabrika izenekoa, bombardaketan zutunik geratzen dana, eta gazte horrek basozelan bere hitzen dabie Gernikeko historiaren parte hori, ez? Oso simbolikoa da eraikine bera, eraikinen ondoan bunker bat zutunik mantentzie lortu zan, Aztrako sirena errekupere zan, orduen sozelan gaztien eta Aztran arteko harreman horrek, nik uste dut harreman hori baripe, Lobak esan ulertuko. Lobak berandu hau sortzen da, baina nik uste dut sozelan kontestu horretan sortzen dela, orduen lotura bizek horrek izango ziren. Amagoia, badakizu, moztu, niri moztu, moztu beharrekoa moztu. Aztu baino lehen, esan behar dut, Emilioak aipatu du areto honetan egoteak beretzako etxea, bere etxea bezala konsideratzen dula eta bere etxean egotea bezalakoa dela. Bera euskaltzale itxu-itako bat izanik, ulergarri da hori berak horrela saltzea, baina espazio honek adibidez niretzako beste esan nahi bat du. Espazio honetan iraitak lan egin zuen, hemengo langile izan zen, Laborde Armanoz, deitzen zaion garai batean, la fábrica de Lorrojos. Zergatik, frentetik itzuli ziren zenbaitzuk langabezian zeuden, inork ez zuten kontratatu nahi, baina garai batean, momentu batean, pedido bat edo eskaera bat, bigarrengo mundu guda kontestu hortan, alemanak eskaera fuerte bat egin zion enpresari eta langile bertzituzten, eta zeintzu zeuden langabezian, ba horriak, esan nahi dut, frentean arituak edo politikoki oso markatuak zirenak. Eta horien artean, ba nire aita. Orduan, niretzako espazio hau da, justu hori, eta gaina da, nire aitaren, eta nire aita bezala, garaiko langile haien borroka eremua, borroka lana, espazioa. Hau da, langile borroka espazioa. Esplotazio espazioa, eta gero gaina, eta gero gainera, Laborde Armanos jabeak erabaki zutenean, negozio honek ez ziotela gehiagorik ematen edo ez zitzaiela interesatzen eta jubilazio, urrezko jubilazio bat behar zutela, deskapitalizatu zuten enpresa eta tresnari guzti atera zuten eta nire aita bezala ja adina aurreratutako zenbait gizon emakume geratu ziren langabezian eta eraiki zuten beste enpresa bat, hemen latz izeneko hori, kooperatiba bat antolatu zuten. Hori da, niretzako espazio honek esaten didana. Resignifikatu egin dugu espazio hau, egia da, eta egin dugu kultura ekoizpenerako espazio bat. Eta gaina eman diogu izen bat, edo eman zegintzen bat, Martin Ugalde, justu, nire aitaren, nire amaren, nire familiaren laguna zena. Beraz, oroimen historikoak eta oroimen kolektiboa oso garrantzia handia du lotura guzti horiek egiteko, interpretaketak egiteko eta momentu batean resignifikazioak egiteko. Oso importantea da. Bueno, hori esan da, logikoa den bezala niri oroimen historikorako lotura hori datorkit familiatik. Aiton osaba bat desagertua jarraitzen du, UGTko militante izan zena, beste aitona bat, Ondarretan egon zen pena de muertekin, 3 urte egin zuen bertan, gero epaia egin ondoren, aske, komila hartan geratu zen, baina normala den bezala bizitako bizibaldintza haien ostean gaixotasuna eta denbora gutxira hil zen. Ama, non dago Xabier, Xabier Laza, Xabier Lazakaz nire familia osoa zera bereien testigantzak berak jaso ditu, amak mehatxatua eta izuna jarri zioten arratibil izan zen, ez? Frontean hildako karlista bat bere dolu prozesioa egiten ari zitzaiola, eskua esaltzatzearen, mehatxatu, zauri eta izundu, izuna jarri zioten. Eta Itxakundia bataioiko gudaria izan zen, Buruntzan egin zituen bere proba de fuego ditzen zaio, hortxe, Buruntza hortan aritu zen, eta geroztik, noski, bera bezala, beste milaka bezala, kontrolatua, zaindua, jarraitua eta markatua. Kontestu familia horretan, zer hezkuntza eta ze ikusmolde soziopolitiko izango duzu, garatzen zoazena. Horri lotzen badiozu gaztaroan, Hernanin ikasten duzula, justu Hernani, borrokagune oso oso importantea, nik batxilergoa egin nuen garaian, Orbegozo izan zen, Orbegozoko borrokaldira itzela izan zen, eta guk institutotik herrira jisten ginen, Orbegozoko batzarretara, edo batzarretara hurbiltzen alegintzen ginen. Naiz eta, gero, noski hori ezinezko izan, Guarda Zibilak bere kuartela, gogoran izango duzutean, Kaskuan zegoen kuarteletik, inkursioak egiten zituzten. Operaciones de castigo puro y duro, beste izenik ez du horrek. Eta noski, hortik aurrera, Andoainen ere izan genituen gure borrokaldiak, Silen, gogoratuko duzute, Silengo borrokaldia, oso importante izan zen ura ere, langile zerak bile betetan edo, bentsat grebaldi luze batean egon ziren, eta gure eskola, hoxe zen, Silengo batzarretan parte hartu, eta noski, ja, hortik aurrera, edo modu paraleloan, logikoa, pintadak egiten dituzu, pintadaren ondorengo arriskuak eta somatzen dituzu, eta hor, zoaz, pausoak ematen. Eta pausoiek ematen zoazen einean, militatu egiten duzu, eta bestak beste militatzen duzu, nire kasuan, Herri Batasunean, alkatetzara aurkeztu nintzen Andoainen, eta ilegalizatuk izan ginenean ere, ANU-eko zerrendaburu izan nintzen, eta izan nintzen portada gaina, Berriako portada izan nintzen. Eta haren ordainak oso garesti ordaindu nituen, ze burgesia da, boterea da, eta aparato politikoak ejertzitatu egiten dute bere indar guztiekin. Eta horren karian lanik gabe geratu nintzen. Zoritxarrez, baino aldi berean, rebotean, bukatu dut Emilio Majuelo Gilen zuzendaritzapean Iruñako Unibertsitate Publikoan fondo horretan lana egiten. Orduan, memoriarekin dudan lotura familiarra, baina ibilbide historiko guzti hortan da, eta momentu honetan, zorionez, hortan nabil, 24 ordutan. Hasi zinetenetik, gaur egunera, zer nolako testu ingurutan bizi dezuelan hori, alegia garai baten, memoria historikoa lantzea, zan lanetik kanpo egiten ziren gauza batzuk, lan batzuk, ez da, militantziatik ere bazuten kasu batzutan, oraindik ere baduten, noski, baina, aldatu da legedia bera ere, asko, garai batetik honea, laguntzak ere geroz da gehiago dia ekonomikoa behintzat. Ez dakit, nola ikusi zue evoluzionatzen, zuek hasi zinetenetik, gaur eguna arte, jardun hori, ez da? Memoria berreskuratzeko herri ekimenetan jardun hori. Bueno, berriz esangot gure Intxortan edo lehen oktubre taldeak izan dakue, neu ez nengoen, baina eske kriston desberdintasuna egon da, ez? Hasieran eureke liburu hau, lehenengoko liburua, oin pentsetan duzu jo, behituz importanti dan, momentu horretan fanzien josuten udaetzea eta etxuten nortu eze bezez. Ez liburu ateatzeko, ez omenaldi bat itxeko, ez zertako, orduan. Neu jasen nintzenetik, gauza batzuk, por supuesto, militantzia, nik uste dute militantziaik, momentu honetan, ez dakitze, baina militantziaik ez badau, gauza asko gaur egunien etzutela egingo. Baina egizie da, alde batetik instituzio aldetik diru laguntzak da zela, laguntza ekonomikoak, baina neok militantza puntu hori aldarrikatzen dut, hori garbi dauket, hori diskusio bat izango zan, ez, dana militantza, eta ez dakitana da nun jarri marra hori, ez, noraino militantzia, noraino diru laguntza, edo ordain juta, hor. Eta baitxa, batzutan, niretako laguntzaik etxan izan behar bakarrik materiala, oza, diru aldetik, batzutan, gure lana, oza, gure denborakin, gure lanarekin, gure esfortzuekin, gauza bat itzen dugunean, izan liburu bat, izan ikusentzunezko bat, berdin da, ikerketa bat, oso importanti da, behin egin ezkero horrekin zerrein. Zen batzutan ez daukagu kapasitateik, kanala handi bat eukitzeko edo jendeai edo momentu baten pentsa hau ez, hainbat eskolei zelan ailegatu. Zu badaukatzu lan batein ja, zeu pentsetan duzu hori oso importanti dela, zure kabuzin juzu edo diru laguntza txiki batekin, eta hori inda dao, baina gero hori zelan sozialitzatu, zelan zabaldu, zelan, hori be importanti izango zan, orduan, niretako hori militantzea punto bat, baina garbi dao, nik uste dute ez memoria historiko arloan, baizik eta hainbat arlotan, herriko taldiek eta herriko eragileek, instituziotik aurrera fandiela, hori nik uste dute hemen behintzat Euskal Herrian oitzuta gazela, ez? Hainbat gauza irten diela, base de militantzia eta zure lan beste gauza batzuk izten, gure kasuen adibidez, ni momentu hontan jubilautan hau, eta garbi dauket itzen ari naizena, lanien etzalai posibil izango, hori garbi daukezen askotan, ordu momentu hontan adibidez, datorren urterako proiektu berrixe itzen gabiltz, eta 8-9 ordu sartzen ditut normalien, osak, hori beste lan batekin imposible, ez? Baina, hoxe, nik uste dute beti uki behar dugula instituzioak bai euki behar dutela lan hori, zelan bideratu diru laguntzak eta zerrein. Baina geube militantzia puntu hori neuk aldarrikatzen dutela eta geixen bat askatasun geixe hau eukitzeko. Normalien gaur egunien instituzio batek esango balu, hartuin behar ditugu 15 pertsona hauxe itxeko, igual 15 pertsona horre gero ez daukate, ez? Eta que neuk hori, segun ze gogue, segun ze interesak dituzun, agian igual neuk gaztetikan beti militatzen ibili nazela, hainbat lekutan, ez? Partido baten, mugimendu feministan, oin memoria historikoan, orduan hain normala dan niretako hori militantizatie, baina baitza, pentsetan dut instituzioek politika integral batzuk egin behar dituztela eta politika horrek oso finkauta egongo bazien eta oso garbi egongo bazie eta oso arlo desberdinetan josita egongo bazien, agian geukitzen dugu militantzarekin asko zobeto erabiliko zuten, ez? Niretako alde hori oso importantia da. Bueno, nik izin dut konparatu lehengoa eta oraingoa, azaldu aldot, gure aprobete Lobak ekimena zelan, gure esperientzia ez, bueno, lehen Lobak ez da talde bat bez, ez gauze erregistratute elkarte moduen, gara aprobete lehen esan dute moduen, Aztran sortzen den energia horren, nik uste dut, adierazle bat edo izetilez, orduen gara, ez dakit, ekimena deitzen dut zau guk, dala sozelan, Gerniken, udaletik kanpo mobitu izendan gazte mugimendu bat, autogestioan alde beti lan egin dauena, Gerniken metxet instituzioetatik inoiz ez dugu laguntzan dirik euki, orduen sozelan da, espazio zabal bat, helburuek oso labur finkatute gauzenak, nahi dugulako izetik ahalik eta zabalena, orduen gure funtzionamentu da urtero Gernikeko bonbardak eta fetxa hurbildu aurretik, holako konpromiso bat dekogu, sare bat edo dekogu monteta, Gernikeko disiplina ezberdinetan dauzen gaztiona, eta urtero, esan daigun sozelan, zerotik azten dugu zela, ez? Azkenien, da espazio bat, jentiek beren proiektu pertsonalak, eurrera ataralizeteko, eta gero, talde bide horretan sortu aldiren sinergiakaz, proiektu kolektiboak bebai garatu alizetie. Orden, guk bide hori hartu dugu, autogestioana, edo, egizea bebai guk lantzen dugu zen ere muek, ez tekila gaztu handirik, dizelako ondoen kontroletan dugu zen teknologiak, teknologia barrize, sare sozialatan mobitzen garazko, ikusentzunezkoa lantzen duguz, eta, azkenien, gure hobi direlez bebai, nik uste hori, azkenean presupuesto edo diru behar izen handi barik, saiatzen gara proiektuek ataraten. Esperientziz, akigulako instituzioekin harremanak guretzako beti gehiago oztopo izen direla Bai, eta hori badinotzute, urtietan horrena konturatute, Aztrana da beste adibide bat. Aztra eraikine, espaben Gernikako ungazteek okupatuko, eraikin hori, ez dakit oin izango zen, beste, edo igual botata hongo zen, eta txaletak egin hongo ziren. Bardin, Gerniken zutun idauen bunker bakarra, esan egongo, espazen izango, gaztiek Aztra okupatu bielako, eta eskabadora bat abunkerra botaten joan zan egunean, haren neurrien jarri espaziren ipingo. Eta berdin, Aztrako zirenina. Aztrako zirena, esan gaur egun martxan egongo, hiru gazte espaziren teiatura egongo. Horren, gu filosofi moduen be, dekogu apurret hori, ezta? Bueno, autogestion bidetik eta dauden medioakaz, badakit, ez dela danetarako konponbide hori, baina, bueno, apurret gure filosofi zen, oinarri zen bai badau hori. Bueno, a ver. Gauzak batzuk aldatu dira, hobera, beste batzuk mantendu egin dira eta beste batzuk okerrera, ne ustetan. 2005an, bueno, guri tokatu zitzaigunean, oroimen historikoaren inguruan gogoeta batzuk bultzatzea, eta bilera orokorrak deitu genituenean, nagusiki Andoaingo taldetik, oroituz izeneko taldetik. Hausnarketa horietan agertu zen diagnostikoa eta realitatea zen bat. Talde aniztasuna, beraz dispersio handia, beraien arteko harremana diplomatikoa edo protokolaria aparte, hau da, ni juten naiz zure ekintzara eta zu etortzen zara nik antolatzen ditudan ekintzetara. Hortik aparte, ez zegoen beste inolako hartu eman programatikorik, helburui begira. Orduan, oso zatikatua, gero inkomunikazio handikoa, eta gero oso desinformatua. Esan nahi da, lehen esan dudan hildotik, alde batetik, egia fetitxe bihurtzen da, jakin nahi dugu, eta jakin nahi dugun horren oinarrietako bat edo ardatzetako bat, da mina, jasan dugun mina, dolua. Eta ez dago gaizki, baina nik helen hasieratik azaldu badut, nire bizitzan gertatutako zenbait pasarte, borroka pasarte, ekonomikoak, sozialak, politikoak eta bar, esan nahi dut, oroimen historikoa hori dela. Hori, oroimen historikoan hori uztartzen ez badugu, bihurtzen da, egia fetitxe eta gero gaina ardazten da mina edo doluaren gatik. Eta horrekin dizgoa zinua, nire ustetan hori da. Eta hori diagnostikoa egin genuenean hori ere oso garbi azaldu zen. Hitze egiten genuen eskubideak genituela, baina gero eskubide horiek zehazterakoan ez genekien zehazten benetan bat zertan zetzan eta bi zen markotan mugitzen ginen. Eta orduan hori gainditzeko, guk hausnarketak kokatu genituen nazioarteko eskubidean. Guretzako markoa hori izan zen. Ze eskubideak arauak dira bai, baino atzean filosofia badago, kultura badago, historia badago. Azken finean, lege bat ez da hitz joku simple bat, baizik eta horren atzean guzti hori dago. Ikus moldo soziopolitiko bat, etiko bat, hoi guztia dago. Orduan guk marko hori hartu genuen, eta hasi ginen marko hori lan zen. Eta aldi berean, gure lana importantena izan zen interpelazioarena. Zergatik interpelazioarena, ze gure esperientzak erakusten zigun, instituzioek eta instituzioiek gobernatzen zituzten alderdi politikoek, ez zitzaela bat ere interesatzen gai hau lantzea, gehiago esango dut, interesatzen zitzaiela hori, gelditzea, tapatzea, ahaztutzea. Azken finean, alderdi horiek zetozten transizio batetik, zetozten amnistia lege baten onarpenetik, eta onarpen zuzena ez bazen ere, PNVren kasu, bai implizitoa eta bai soziala. Azken finean, ez mutu neri inolako piezarik ze pieza hauekin ni oso ondo nago. Eta gaina, horrela ulertzen dut nik gizartea. Gizartea horrela ulertzen dut. Eta nahi ez piezarik mutu. Eta orduan, interpelazio lan horietan, enfrentamentu oso gogorra izan zen. 2005-tik, 2011-12 bitartean izan ziren enfrentamentu oso gordinak. Nagusiki instituzioekin. Udaletxe mailan, lokal mailan, diputazio mailan eta gobernu mailan. Eta horretan, bide guzti horretan, joan ginen, koordinazio horretan, joan ginen, gauzak partekatzen eta helburuak amankomun egiten. Eta hola hasi zen, lau haizetara gogoan, 2005-tik, 2012 bitartean. Neri tokatu zitzaidan epe horretan koordinazio lanak egiten. Interpelazio lanak egiteko eta koordinazio maila horiek egiteko erabiltzen genuen tresna izan zen mugimendu asamblearioa. Eta egiten genuen urtez urteko batzarrak egiten genituen. Eta batzarroietara eramaten genituen gure txostenak, ebaluazio txostenak eta bartaban. Batzuk ekarri ditut hemen norbait interesatuko balitzaio ikustea. Orduan, egoera hortatik abiatu ginen, zatikatuta, deskoordinazio falta, helburu falta, helburu esan nahi dut marko batean kokaturiko helburu bat falta, eta azken finean estrategia politiko falta. Eta hori, nik usten dut hor pauso batzuk eman genituela, eta gaina partekatu genituen esperientzia guztiak, hemen dauden, gelan dauden zenbait jenduekin, horiek partekatu genituen. Baina momentu bat iritsi zen, mila arrazoiengatik hori erori egin zela. Berriz berpiztu da Argentinar kereliarekin. Berriz berpiztu da. Baina horrek ere ezagutu du fase meseta eta kritikoa. Orduan, mugimendu memorialistak, mugimendu sozialak bezala, zera irudioien moduan mugitzen gara. Berezkoa dugulako, dirudienez, eta hor, Carlosek hitzaldi batean, uendala urtebete edo esan zuen moduan, Carlos Otsoa da, Aztuageko kidea da, Nafarroko taldekidea. Berezkoa dugu, hori, bai, baina hor beste elementu batzuk ere sartzen dira. Eta beste elementuen artean badago, zenbaitzuk edo zenbait taldeok hartzen dugun hegemoniarekiko nolabaiteko helburua. Hegemonikoak izan nahi dugu. Eta gaina izan nahi dugu zentro. Eta gaina izan nahi dugu, busti nahi dugu mugimendua gure ikusmoldeaz ez olako maniobralidade margen batean, baizik eta horrelako maniobralidade minimoan. Eta hortik mugitzen dena eta ezkerra edo eskubira mugitzen balima da kontuz. Eta hor, danak izan ditugu horrelako akatsak. Orduan, gauza batzuetan obera egin dugu eta beste dutan okerra. Eta finanziazio hori dagokionean. Nik aspaldidanik esaten ari naiz, finanziazioa behar dugula, instituzioei exigitu behar diegula finanziazioa, baina finanziazio hori gestionatzeko eredua aldatu egin behar dela. Zeren eta hemen instituzioek dirua maigainean jartzen dutenean bi gauza gertatzen dira. Bat, aber nork eramaten duen handiagoa, eta hor lehia batean sartu gaitezke, eta sartzen gara. Eta boletinean agertzen direnean banaketak, azten gara konparaketak egiten, honi eman dioten beste, neri ez dakizet, besteari hau, eta hor azten gara ez da bai da antzu eta askotan oso kutsakorretan sartzen gara, eta bigarrengo efektua, eta da, ordaintzen duenak, baldintza jartzen ditu. Oso disziplinatua zara zure pentsamoldearekin, jatorrizko pentsamoldearekin esan nahi dut. Eta autokontrola handia duzu, zure taldean, zure baitan, baina zure taldean, edo azkenean ordaintzen dizunari haren beharretara egokitzen zara. Eta lehengo honean, ez dakitatzo edo eran egun Juan Luis Teoriani egin zioten entrevista L Objetiboan. atzo zen zen. Bellosuz esan zuen, berak eskatua zegoela bere redaktaroek autozensuratzen ziren ala ez. Hori berak esatea, kontuan izan. Bueno, hori, balio du ere gure lanetarako. Askotan autozensuratu egiten gara. Kontuz, ez dut hau sartuko, ez dut hau esango, ez naiz hemen gehiago edo gutxiago mugituko, ze hemen arazoak izan ditzazket. Orduan, horregatik, dirua eskatu behar da, finanziazioa eskatu behar da, baina hori gestionatzeko eredua aldatu egin behar da. Bestela, zerra mugimendu, lehen aipatu duan, zerra mugimendu horiek baino izango da, azkenean, meseta baino azpitik. Aldaketa horiez gain, gizarte mailan, jende normala, jende normalik balego, percepzioa ere uste duzue aldatu ala sensibilizazioa, sensibilidadea gaiarekiko evoluzionatu du, ez dakit ez honeako, ez txarreako, ez daizaziko adjetibatzen. Aldatu da? Edo hori nahiko konstantea izan da. Zer norbaitek babestu baditu ekimen memorialistikoak erakunde gehienak behintzat bultzatzen ez zituzten garaian, herria zan, herritarrak ziren. Ez dakit, ez ote da nari zabaltzen, ez? Bueno, memoria ia erabat berreskuratu dugu, ez da? Ez ote da hori zabaltzen, eta orduan babesa izan dana, markada luzez ere, ez ote da baita ere, pertsepzio erabat subjetiboa da, baina ez dakik konpartitzen duzu. Bai, bueno, nik uste dut sensibilizazio gehiago bai dauela, neu pentsetan dut, edo ez dakit jendiek momentu baten, bueno, gure kasuen be, momentu baten neuke 17, 18 urte neuzkanien, 20, 22, 25, ez neukan hausia buruen. Gero entera honaz, nire txien pasauzana, ez dakizer, bakizer, gero hasi nintzen, baina nire ardura etzan ezertako, ez, memoria historikoa da. Eta orduan ikustu dut, sensibilizazioe, bai, igual, gehiago egongo dala, amene, retu edo beti esaten duguna, ez, zelan nahi llegau, ez, jende gaztei, ez? Baina batzutan pentsetan duzu, bai, gehoak askotan pentsetan dugu eurek etorri behar diez, ez? Baina igual, buelti eman behar dugu eta pentsa hoin biogu geho fanin behar garela eta zerekin fango gare. Kaur, ezin duzu fan edo zein gauzakin, ikuste dute erakargarri izan behar dela eta zeo zer... Ez interesgarrixe izan behar dala holanen plan bonito eta bendible, baizik eta nondik hasi behar zara, ze momentu baten neure ze espektatiba, ze behar dute, zer nahi duten hortik, ez? Ezke batxutan oso erreza esaten dugu, jo, ezke ez datoz gure gana. Bueno, ba, igual ez doa zure gana ez daukatxulako... ez, interesik, edo beste modu baten egin behar duzulako, orduan, talka bai da, ez, askotan komentau dugu, ba, bueno, ba, alako foruetan beti jende nagusixe dauela eta gaztiek ez datozela. Baina, hoxe, nik uste dute, horri bai pentsa hoin biogula, ez, zelan egin behar dugun, edo zerekin fanin behar garen euren gana, agian igual entzun egin behar diegu lehenengo. Ze nahi duzue, edo ze botetan duzuen falta, edo ze ez dakit. Bai, bai. Ez. A ber, karo, nik, a ber, Gerniken urte asko, Gernika, igual Gernika edalako urte askotan enda lan asko, eta Gerniken eragile askok, landu izen dabide, gaize, alorrez berdinetan, guk ikusten genduna zan, utzune bat, zela, gaztiontzako, bombaketako egitarauetan ez alagon lekurik, inok espan kontetan gugaz, udaletxeko ekimena dire sotakabai horrei, betiko formato oso zurrunek, eta guk apostuen gendun espazio hori zabaltzera, ez? Nik uste dut espazio hori irabazitxe hau, eta gero askotan da igual formatoa, ez da? Bazelan egin erakargarri edo badakite Ezteko balio bardine, baina, igual, karo, liburu baten sakondu aldozu gai baten asko, baina, bueno, askotan, ba, igual bideo labur bategaz, edo argazkien bitartez, grafitien bitartez, ba, ez dozu mezu ez da insakona izango, baina, bidea da laburra hau, ez da, edo errez hau, eta, ba, ez dakit, Gerniken bai ikusten dut, interesa badagoela, guk Lobaken, badin dutzu, sare sozialatan eta mobitzen gara, eta 5 urte daraguz, eta urtero interes gehiago ikusten dut. Esan dutena, interesa edo atxikimendue, izen alda balio gitziagokoa moduen, ez? Da, bideo bat ikustea, edo ekimen baten parte, osea, zozer gauzea puntua lauek dire, baina, bueno, bai ikusten dut interes hori, eta parte hartzea aldetipe esango neke baietz, Gerniken adibidez oin herrian txerki badau, orduen jentia parte hartzen dugu antolaketan, osea, nik Gerniken evoluzio hori ikusiot. Nik uste tokerrera egin duela, esango duz delatik, nire ustetan, gertakari horien inguruan gogoeta egiten zenean, garai batean, ardatza zen konfrontazio politiko-sozial bat izan zelaren konzientziatik. Gerra, azken finean, konfrontazio soziopolitikoa da. Eta konfrontazio soziopolitikoa guztietan, naiz gerra ereduan izan, naiz beste ereduan izan, mina sortzen da. Baina konfrontazio soziopolitikoaren konsientziatik aztertzen zen gertaera hori. Azken urte hauetan, eta hori areagotu da 2011-tik aurrera, lehenagotik zetorren, kontuz, baina nagusiki areagotu da 2011-tik aurrera, parametroa gertaera horiek neurtzeko zen mina, eta da mina, zenbat sufritu dugun, zenbat sufritu duten, zenbat sufritu duten guztiak. Orduan, sufrimentuaren elementua erabiltzen da gertaera horiek neurtzeko, interpretatzeko edo gertaera horietara iristeko. Eta kontestu guztietatik izolatzen da. Beraz hori netzako atzera pausu importantea bada. Eta horren atzean, badago interes bat. Konfrontazio guztietatik ikuspegi soziopolitikoaz ustutzeko. Badago gizartea ulertzeko modu bat. Eta gizartea ulertzeko modu bat da, ez dago gizarte batean kontraesanik, ez du zertan konfrontaziorik egon behar, mekanismo nahikoak bai daude, hori ez gertatzeko. Eta mekanismo horiek onartzen ez dituztenak inadaptatu batzuk dira. Beraz, inadaptatuak diren heinean aplikatuko dizkiogu, bueno, teknika, psikomedikoak edo nolak beste moduko batzuk. Diskurso hori erreala da, kontuz. Ez naiz ironia erabiltzen, meseketo hori diskurso erreala da. Eta justu nire militantzia urte horietan hori jasan esan behar dugu sektore, gure sektoreak hori inadaptatuak, ez dakizer, dabakizer, dabar. Orduan, hor atzera egin dugula pentsatzen dut. Eta atzera egiten ari garela pentsatzen dut. Eta horren arteko gakoa, gero gai pendienten inguruan, da hor rekonziliazioaren konzeptua. Niretzako hori da, hori, arma ideologiko bat oso erasokorra, hilo honetatik dijoana. Eta nik usten dut, guk mugimendu memorialista bezala, eta gizaki sozial bezala, hori aztertu beharko genukela eta interpretatu beharko genukela horren atzean zer dagoen. Eta gero, gazten gaia, gai hori adibidez Durangoko Martin ezagutzen duzu. Martin, Durangokoak, Barreña. Baina Martin, Lemus Martin. Baina, familia hartuak dira. ba, haiek durangotarrak dira, eta haiek ere arazo berdina zuten, nola itxi gaitezke guk gazteengana, eta harek ere esaten zuen, ba, gu junbarko gara, beraiek etortzen ez badira, ez? Haien irteera izan zen formetan, formatoa aldaketan, eta bere emaitzak eman zituen, baina horrek ere bere muga badu. Gaztea, sormen handiko aro batean kokaturi dagoen gizaki bada. Sormenari irtenbidea eman bartzaio, baina gau, problematika konkretuak ditu ere. Problematiko sozial, politiko, emozional eta azken finean gizartean bizi da. Problema da nola uztartzen dugun oroimen historikoa egungo beraiek ezagutzen duten egorarekin. Bueno, ba, nik uste dut hausnarketa falta zaigula egitea ez errepikatzaren bermearen hilotik. Garantiaz de no repetición. Azken finean eurek jasaten ari dira guk ezagutu genituen pasarte berberak ez. Hori zinezkoa da, baina berdinak bai. Eta gizarte struktura berdinak ezagutzen ari dira, eta gizarte struktura hoien kolpeak berdin jasotzen ari dira. Orduan, ez errepikatzaren bermearen inguruan sortu daiteken gogoetak ahalbideratuko luke, formato aldatzeaz aparte, ahalbideratuko luke nolabait gazteak ikustea oroimen historikoaren errekuperazioa edo oroimen historikoa errekuperatzeko borroka hori bere borroka dela ere. Ze, azken finean, jarraipen bat dago hor eta arazo estrukturalak hor dirautela. Zergatik, oazen ikertzea. Oazen egia ezagutzea, objektiboa, metodologikoki aplikatua eta bar, baina bibentzialki norberak bere oroimen kolektibotik, beren oroimen kolektibotik, zemen oroimen kolektibo bakarra ez dago, oroimen kolektiboa ditugu, bere oroimen kolektibotik hori dena afrontatu. Eta hori dago, nik uste dut, asignatura pendiente bat hor badugula. Eta hor elkartu gaitezke, ja, atxontze bidean gaudenak, eta Carlosi berriz erreferentzia egingo dio, bere hitzaldi harretan esaten zona, barkatu, bukatuko dut. Igual ha llegado el momento de que nos tengamos que jubilar, zenuen, ez? Eta agian hori da, baina, klaro, hauekin lotura egin behar dugu. Gaurko egoera memoria arloan leno Ainhoa galdetze zion Fernandoi posible ote litzateken herri ekimenik gabe? Bueno, uste dute lehen pixka eta apur bat bai, neuk ez dut pentsetan eta gainera bueno, ez dakitxe etxala posible izango, igual bai, neuk ez dut ezagutu. Zelan, beti ezagutu dut herriko ekimenen bidez egin dala, orduan ez dakiz zelan izango zan, herriko ekimen hori gabe, baina ez dut uste eta gainera holan izan behar dala, pentsetan dut, ez? Formato, hildo, estruktura desberdinekin, baina holan izan behar dela, adibidez Ibaik komentau dauena, eurek euren lana, euren ekimenak, euren autogestionatuak egiten dituztela, nik uste dut hori oso importantia dela. Beste gauza bada gero horrek ze eragina auken, eta instituzioek lehen esan dutena zelan hartzen duten hori, zen. Politxe izango zan, momentu baten, batzuk eitzen badute, autogestionatue eta instituzioak eukiko balute estruktura finko bat, politika integral bat, eta esango bazuten, ba, behitxu, hause egin dute, eta geuk hartuko du, hori izango zan, fenomeno, nik uste dut gaur egunien hori ez dela egiten, baina herriko ekimenen gabe, ba hoxe. Eta horrekin pixkat belotuta dagoen, ez nik uste dut, hor belaunaldin asuntotaz berbaitzen dugunien, oinak hor daunaz, ez? Pentsau dut momentu baten, Gaur egun adibidez feminismo mugimenduan oso mugimendu potentie da, oso mugimendu gaztie, eta bai, nik uste dut ez geu bezalakue, baina bai hartu dutela pixkat balore batzuk, ez adibidez, geuk memoria historikoan esaten dugunien emakumeen ekarpenak, emakumeek sormenak, emakumeen agentie bezala, jarri behar dugula maigainien, nik uste dut hori lotuta dagoela mugimendu feministan zaiten ari danarekin. Eta hortikan agian igual asko zerrezau izango zan zen, gauzak ez dia izan bier beti berdinak, ez momentu baten batzuke amen daz, beste batzuke amen, eta hori pixkatu ustartzeko eta hori lotzeko interesgarrizia izango zan, arlo desberdinetatik ekartzeko eta pixkat beste begirada batekin ikusteko orduan. Ba, hoxe, batzutan agian igual ez dugula eta importantia da hoxe, ez? Zerekin lotu? Ba, bueno, ba, hoxe, gaur egunien pasetan dana lotzen baduzu, ez? Ez dala kasualitatez, baizik eta estruktura batzuk dauzelako dela, ba, agian igual hortik asko zerrezago izango zen. Bueno, jarraitzuko dugu. Bai, ez dakit, lehenko, bueno, galderi gazpentzetan geratu naz, da... Bai, egon atze, beren herri ekimeni gabe ulergarria otelitzateken herri memoriari gabe esango ginuke, ze memoria duela esainbeste arte behintzat ematezun herriaren ardura bakarrezala galtzailena behintzat, kako txarten esango ginuke. Gerniken ezagutu egotena etzik, nik uste lan interesantiena herri ekimenak indabela, bai egia historikoa jakiterak orduen, eta gaur egun be ikuste egotena lan interesantiena edo herri mugimendutik dator, bai nik uste dute klabi dara. Nire ustetan klabea da, lehen Emilio kaipatu ditun hiru ardatzoiek, ez? Aipatu du herri eragileak, aipatu ditu, besteak instituzioak, eta gero besteak, esango nuke, komedia artean, instituzio, zientzia instituzioak, akademiak, unibertsitateak, hiru ardatzoiek hor daude. Guk ezin dugu bat bera ere alboratu, onartu egin behar dugu hori dagoela eta gaina, ona da hor egotea. Problema da, berean arteko harremana nola lotzen den. Lotzen den modu jerarkiko batean, problema, lotzen den modu konfliktual, baina fagozitatzaile moduan, problema, edo lotzen den esatea, bakoitza bere funtzioa du, errespetatu egingo ditugu bakoitzak dituen funtzioak, eta momentu batean, atalen batek konsideratzen badu, hori ez dela errespetatzen ari, eseriko gara, dagokion espazioan, eta konponduko dugu. Eta konpromiso hartzen dugu gaina, konponduko dugula. Eta hola bitatuko genuke, azkeneko urteetan izan ditugun, etengabeko konfliktoak hiru atal horietan. Osa, izan dira, kontinuak. Orduan, nik uste dut, klabea hor dagoela. Hori lortu behar dugu. Espazioak sortzen ari dira. Adibidez, Nafarroan badago zera gobernuak osatutako komite edo komision tekniko izeneko bat. Non dauden, instituzio zientifikoak esango nuke, instituzioa bera dago, eragile soziala daude, eta bar. Baskongatetan, gogora institutuak ere hortxe ari da pauso batzuk eman nahiean. Eman ditu batzuk. Baina, bueno, nik... obserbatzaile eta behatzaile bezala esango nuke ez direla nahikoak eta gaina lehen aipatu duan beraien arteko estruktura hori nolakoa den esango nituzke edo botako nituzke nire zera, baina bueno, guain goz, ibiltzen ari da, eta ikusiko dugu zer ematen du nor, ibili aurretik ezin dugu juzgatu, ez? Baina berriz diot, iruen arteko harremanak, jerarkiak kontuz, fagozitatzaileak kontuz, esan behar du, elkarren arteko errespetuzkoak. Zaila da, baina eske hor dago retua. Bestela, bueno, ba beste arazo bat, mugimendu sozialaren zako beste arazo bat. Arazoak eta ahaztu gabe, baina bertuteren bat, guazen, ateatzea, orain arteko Bestelan negarrez hasiko naiz. Ze bertute nabarmenduko zenizkiokete? Orain arteko lanari herri ekimenetik, batez ere. Ba, bueno, hori komentau duguna bez, bertuteko moduan karbi aipatuko nauke, nik uste dute esaten dugunean egia justizia ordaina eta esarrepikatziko bermieketan nik uste dute egiaren aldetikan taldiek, neurria handi baten taldiek egin jutela, talde gabe, esan duguna, 86, 85 hasi azizienek, nik uste dut ez daukatela ez laguntzaik, ez voluntario dana bolontrosa egin zuten, eta bauren kontutikan egin zuten. Geixau, nik uste dut gauza batzuk, oin instituzioek, Jesus, honek adibide bate jarri dau ez, gogora aurreko unien, aurreko hastien, gogora memoriaren plaza karpa handi hori Arrasaten egon zan, eta bueno, geu bertan egon ginen, hitzaldi bat emoten, baina oin arte geuk egin juguna, gehiago etzaukaten, jarri zuten, hori bai, kriston baliabidekin, oza, pasada, oza, sartzen zara karpara eta gelditzen zara, hola, ostia, hau zer da, ez? Baina bertan kontenidue, eta neu bez, ez du nahi kritikatzie, porque, bueno, ibilbide bat egin behar dau, eta bertan gaz, eta ontxe, bueno, pare bat bilera auki dugu, eta hor gaz, ez, haber hori zelan fango dan. Baina hoxe, nik momentu hontan, eta ez da desbalorizazio bat itxeagatik, baina barruen dutenak da geuk egin juguna. Baliabidea, kristona diez, ez? Osa, aparatuek eta dana, baina, bueno, nire garbi dauket, osea, hori imposibili izango zala, hori demostrauta dau. Eta gehiago, momentu baten aurreratu dana, eta oin arte egin dana, adibidez, askotan esaten dugunean, testigentzen aldetik, nahiz eta oin, oso ondo ingo bazuten ez dau jenderik. Baliabide guztiziek baiganien ipinezkero, zati bat ez daukaguia. Ez eurek, ez geuk, ez inobezek. Pasa. Hemen gaude, hori importantea da. Esan nahi dut, hasi ginen geroztik momentu oso komplikatuak ezagutu ditugu. Nagusiki, interpelazio maila oso neketsua bihurtu delako, edo momentu batzean oso neketsu zelako. Desgaztea handia eragiten zuen, ez bakarrik norbanakoengan, baizik eta taldeengan hori desgaztea handia zen. Baina adibide bajarriko dizut. 2011an arartekoaren gana jo genuen. Interpelatu egin genuen arartekoa. Garri hartan zen Inigo Lamarca. Egin genitun bilera handana. Asko. Eta ez ginen ados jartzen. Arrazoi askongatik. Luze joko genuke, baina arrazoi askongatik. Baina lortu genuen bentsat bera kompromiso bat hartzea. Bere formatuan, ez gure formatuan, gu planteatzen genion formatuan. Bere formatuan, eta da, konsulta bat egingo dut, komunidad autonomoko udalerri guztiei egingo die konsulta bat, jakiteko zein den bere ibilbide programatikoa gai hauetan. Bueno, ba, udalerri guztietatik 257 direla, 8% bakarrik erantzun zuten. 8% bakarrik. Hau da, arartekoak gobernuko organo bat dena, independentea, eskatzen du informazioa jakiteko zer egiten ari den udal hori gai horren inguruan, eta bakarrik erantzuten dute 8%. Estadistikak hemen ditu pasaitza falta zen, jantzait pasaitza, baina, bueno, norbaitek kobalu, hori dena zerrendatuta dauka, ze udalerrik eta ze alderdikoak. Garai hartan, ezkerra abertzalea ilegalizatua zegoen. Beraz, aukera ona izango lukete beste gainontzekoak, indarra handiz azaltzeko gai honekin konpromisoa zaukatela. 8% bakarrik erantzun zuten. Gobernuak, Eusko Jaurlaritzak erantzun zuen, eta Gipuzkoako diputazioak ere bai. Gehiagorik ez. 2011an, atzo, gaur, instituzio guzti horiek bolkatzen ari dira argentinar kereliarekin. Instituzio guzti horietan ari dira mozioak onartzen egia justizia eta erreparazioaren alde. Zer gertatu da 11-tik 16 bitartean? Gauza asko, gauza asko. Bat, norbaitek interpretatu duela momentu politiko hori zela egokia horren aldeko apustu egiteko. Bat, bi, kontxo, ezke 11ean geunden presio gogorrean eta argentinar kereliaren daunbadak ja entzuten ziren. Orduan, edo hartzen dugu posizioa, edo argazkitik kanpo geratzen gara, bigarrengo faktorea. Eta hiru, 2011an urrian, erakunde armatuak utzi egiten du. Eta horrek ere eskatzen du, instituzionalki eskatzen du, lehen bailen politika publiko, pakearen aldeko politika publikoak nola-hala aktibatzea eta berrasmatzea. Gauza bera gertatu zitzaigun 2005ean, gauza berbera. 2005ean gu jakin gabe zergatik, Ibarretxe ateratzen zaigun plan de paz y convivencia eta bar, con un arco cronológico del 36 al 70 y... casi hasta el 82, baina izango zen 75, 76. Ez dugu gogoratzen, ez genuen ulartzen. Karo, klabea eman ziguten 2007an. Bai, 2007an gertatu, bueno, ja agerian jarri zenean, azpian zen mugitzen ari diren. Orduan, hemen politika publikoak gai honen inguruan mugitzen dira. Bat, eragile sozialen bultzadanaren gatik, kontestu soziopolitikoen gatik, eta por oportunidad. Ikusiko dugu kereliarekin segertatzen den. Orduan, alde hortatik asko hobetu dugu. Nik usten dut asko hobetu dugula. Baina, ezin dugu faktore guztiek ezin ditu bistatik galdu. Eta ezin dugu galdu beste elementu bat. Osa guk, eta esan dut barkatu, hor tablero horretan jokatu behar dugu. Tablero hori hola da. Eta piezako la muitzen dira. Orduan guk izan behar gara, hor, tablero horretan nola muitzen diren piezak jakitun izan behar gara, eta horren arabera mugitu. Eta azkenik, bukatzen dut, ezin dugu galdu, nire ustetan, mugimendu sozial bezala, ezin dugu galdu interpelazioaren jarrera. Hau ez da konpontzen kasu motel bosteko ematen diat gaur, kanape batzuk partekatzen ditut zurekin, bihar pretxaurreko bat, eta bar, ez. Memoriago borroka da. Memoria kolektiboa ezin daiteke ulertu konfrontaziorik gabe. Konfrontazioa, zibilizatua, paketxua, eta bar, como decías tú, Carlos, la memoria, como decías? Lasaia edo radikala, berak botatakoa. Los que defendemos la memoria radical, pues, o los que defienden la memoria tranquila, ¿en qué consiste eso? Eta zuk esaten zenuen, yo me posiciono en la memoria radical. Bueno, orain artean itzein dezue desente gabezi eta ja batzuk atea die, eta pasatuko gea hemendik aurrerakora. Bueno, zeuk ere esan dezu, ja urten joanak lekuko zuzenen galera, karri du, hiltzeko ohitura daukagu jendeak. Eta belaunaldi berrien gana heldu beharrak ere hori aipatu dugu, ez? Hor, bueno, itzein dezue, zer markatuko zenukete, o ze lehentasuna, osea, oentxe bi hoiez gain zerbait, bueno, ze, klaro, ja ezin da hartu lekukotzarena, ze lan geratzen zaio nun zentratu, ez? Eredu diferentek daude. Ikusten dia gaina. Nun zentratu, uste dute gauza mordo bat, daukagula orain jikan eitzeko, baina agian igual pentsetan dugunean egia arlorretan zein dugun edo ze daukagu eitzeko, igual errezau da, ez? Bain juguna egin dugu eta mendik aurrera gelditzen dana, lehen komentau duzuena, artxibotaz asuntua, hilobia, hor badaz, ez? Hainbat gauza, baina ibilbide bat egin dugu. Nun itzen dugu topo, nun daukagu arrezia edo zer pasetan da justizia iburuz hitz egiterakuen, ez? Horre, egiaren hainbat ertz gure eskutan momentu baten egon lehizke ez, datuak topetako, baina justizia itxeko geuk ez daukagu inungo posibilitateik, bai daukagu bata pixkat, oixe, memoria radikala aldarrikatzen badugu, bertan egongo gara, borrokatzen, aldarrikatzen, eta eskatzen, eta hainbat politika itzen, eta baina gure eskutan hori ez dau. Ez daukagu posibilitaterik hor bertan gure nik uste dute gure lana dela, porque egixe da, batzutan noiz mugitzen diez gauzak. Bekuek elkarrekin eta gogorre gazenien, hori Holanda edo zinarlota, kristone borroka dauenien, lor dezakegu, baina amendik aurrera nik uste dut hor, ez dakitzik gero hitz egingo dugun egia, justizia eta ordaina, labur bai, gero txua utziko dugu, baina neuko hor ikusten dut, osea, egiaren aldetik bagabiltzela gauzak itzen, gelditzen direla beste gauza batzuk, baina momentu bat, eta ordaina, soziala ez bada, geuk be, ordaina ezin dugu, horre, arlo horretan ezin dugu eze bezein, ez? Ibai, zuko ainartekoa nola ikusi ezu, osea, beste veteranoen jarduna esango ginukena, esan nahi dute beste taldeek nola jardun izan duen, zein izan dien jardun ereduak edo hildoak, eta aurrera begira bazuk, ze ikustezun. Bai, aurrera begira ikusten igual, edo faltan botaten dutan, ez jakintasunetik igual, garo, gabiz igual elkarte asko memoria lantzen, perspektiba oso ezberdinetatik, eta orden bakutsa beren buruari begitzuten dutxo, eta bastakit, igual faltan egongo zan, bateragune bat, lanetxeko marko bat, ez dakit, apurret, informazioa elkarbanatu alizeteko, azkenien, ez dakizu, borroka txiki asko, eta, ez dakit, igual gai batzuetan, momentu batzuetan, batera jotze bat egin alizeteko, eta, da gure esparru dan arren, gazten gana urbiltzeko nik uste esfortzu handiz hauen bidela, ze, a ber, zuek izango ez zuen igaztina zela, bai, hau eta mailu urte dekotezu, bai, horren gu geupe, zailtasun edeko guz, gaztien gana hartzeko, benetako gaztien gana. Urrengora. Eta, bai, ez dakit hor, zelan urbildu aldan, hombre, oinek, izen alda, ez, gaur eguneko egoeri ebe, antza hartzen doa pasan mendea zikerakoa, elementu batzu badauz, zelan egin erakargarri eta horrek ikustia benetan memoria lantziek gaur egunerako ze balio mon aldotxo zen, ze irakaspen eta zer nondi gato zen, noragoa zen edo ze mundutan bizi garen ulertuko. Hori, baina, eta benetan barneratzi, dala igual zaiena. Gotzon minutu baten, Zuk komentatzen zen duna, ez, Julia? Asko hitz egiten da, ez? Gaur egun, memoria danok esan dezu, ez? Oain ematen du danok gehala oso memoria zaleak, eta hola. Ez dakit, ez daukatain garbi, kontzeptu gauza berataz ari ganen, memoria berreskuratzeaz, egiaz ari ganen, justiziaz ari ganen. Zer da zuentzat? Bueno, minimo batzutan ikuste dut bai, ez? Behintzate egia zer dan eta egia rekuperatzea zer dan, hori ugale asko zorrezago izango zan. Ados jartzie, momentu baten, karo, gaur egun daukagun egiarekin, segurazki ez dela inoiz dan izango, baina gaur daukagunarekin justizia hitzeko nik uste dut nahikoa izango zela. Egia badaukagu, biktimak gutxi gora bera, neurria handi baten, zeintzuk izan ziren badakigu, baina garbi dau biktimarioak inoiz ez diala izan epaituak. Orduan, zelan egin justizia, justiziara goazenien hainbat traba ditugu, ez? Hor daukagu amnistia legea, hor daukagu Euskal Plataforman gaude, kerelia Argentinakin, eta bakigu oso bide luze izan behar dela, agian igual ez du, batzuk esaten dute hortik ez garela jobier, bueno, adibide batzuk euki ditugu, hainbate Argentinatik hainbate erreguak, hainbate sortuak ailegau dienien, hemen gobernuak bertan bera izten ditxula, naiz eta amnistia internazionala, onuko errelatoriek, hainbate aldiz salatu injutela Espainiako gobernuaren jarrera. Kasualitatez eta aprobetxaukote esateko datorren, barkatu aste honetan, ostiralien, justo Julia Lanastamakolak deklaratxe fango dala, Gernika, zea epaitegien, eta, bintzat deitxuta dau, doiala esan dut, baina ez dakigu fango dan, eta 21 Tasio Erkiziak gauza bera ingo dauela Bilbon. Orduan, hoxe esan dutena, hor daukagu arrezi bat, ezin jugula momentuz bota, eta kriston oztopu edala, edo beti izaten dute, edo krimen horrek preskribitu indiela, geu pentsetan dugu ezetz, ez dute esplikauko, eta amnistia legearekin, gauza bera, orduan justizia hor daukagu, ordaina, nik uste dut ordaina zelan egin, gauza bera pasau da, jende mordo bat ez dauela, eta segun zetako ze ordain mota egon leikela nik uste dute laugarren puntuan izango zala, eta nik uste dut hemen aipatu dugula, agian momentu baten ez errepikatzeko bermeak, bermen, bide hortan, zehozer, jarriko bagenu hori izango zan, agian igual gaur egunien egin behar dezakeguna, bestela gaur egunien gauza batzuk oso, ez badiez simbolikoak edo ez badiez ekonomikoik ez dia izango, orduan ze izango diez, sozialak izan behar diez, balorek, modukuek edo simbolikoki edo bestela zelan hitzen dugu, orduan, hortzan, hori. Barriro, egia justizia, egiana, nik baino txut, Gernik armadure oso garrantzitsuk uste dut, azkenien urte luzez Gerniken pasesanan inguruen guzurre zabaldu bilako, da etzien beti amumari entzunde, hori, nire amumak eskatzen man guzu bakarrezan, egize jakitzi, ez? Arek ezban eskatzen ez... ez bengantzarik, ez ezer harrena zan egize jakin eta kulpak aitortzien inguruen. Eta justiz izena eta, ez da, landu izen duguna, nik ez dakit 80 urte berandu hau eta Argentinatik datorrenari justizia deitzu albaiakon. Edo lan, harin esan da, baina ulertzen dut bide hori urratu bihar dela aldan puntura arte, igual bera komentea duen moduen, barriro ez gertatzi eri berme moduen edo. Horren inguruan ez dut teorizatuko, idatzita dago. Esan nahi dut hor bai nazio batuetatik eta bai horren inguruan jaidatzita dagoen doktrinari erreferentzia egitea eta puntu. Bakarrik, esan nahi dut, lau helburu horiek edo hiru ardatz horiek nola gestionatu, berriz diot, hiru instituzioen arteko koordinazioa behar berrezkoa dela, ondo definitu behar dela bakoitzaren espazioa zein den, eta bi, horiek garatzerakoan ezin dela, nire ustetan, ezin dela ikuspegi eta pista bateaz aritu. Aurrena hau, gero hau. Esan dut, gauzak egin daitezke 3 karriletan edo 4 karriletan, egia da, bata besteak baldintzatu egiten duela, hori oso kontuan hartzekoa da, baina ezin dela modu etapen edo eta pista batean planteatu, eta gero ezin dugula, nire ustetan, dena txampon batetara jokatu. Momentu batean justizian, ikusten dut, kerelia Argentina izugarrizko aurrerapena izan dela, kriston erronka eta gaina ondo gestionatuta, momentu batean, gauzak ondo egin direla pentsatzen dut, baina hori gure kontrolpetik at dago. Mantendu behar da, tentsio hori, mantendu behar da hildo hori, joan arte moduan, baina beti kontuan izanik hori gure kontrolpetik at dagoela. Eta beste ardatz horiek ezin ditugula alboratu, eta are gutxiago beste esku batzuetan utzi. Orduan, doktrinarioki hori idatzita dago, nahiko doktrina eta nahiko literatura badago, problema da hori nola gestionatzen dugun. Hor dago arazo, eta hor nik zurekin ban nago behar dugula, nik uste dut, itzuli beharko ginatekeela beste formato batean agian, baina garai batean egiten hasi ginena, batzarrak. Guen arteko ezagura egiteko, partekatzeko eta izan ditugun akatsak berriro ez errepikatzeko mugimendu sozial bezala eta aktibo sozial bezala. Ez dakit hemen inok zer galdetu nahi duen, laiste, ez dakit ordula orden bateo daukagu, eta oain azafataren nahi goet. Galdetu ez, baina aportatu bai. Hemen, ez dakit nolaino zareten kontziente oso abiedura desberdinan gabiltzala Euskal Herrian herrialde batzu edo beste batzutan. Gurean, izan genuen bai, diktadura 40 urtetan, eta beste antzeko batek izan dugu gainean beste 29 urtetan. Ez dakit konturatzen zareten hortaz, eta jakinak gauzak oso desberdinak dira. Eta hemen urtebete eta erdi daramagu aldatuta, eta gauzak mugitu dira, eta orain hasi dira mugitzen, orain. Eta uda honetan ez neukan denborarik eta astirik joateko toki guzietara, omenaldiak izan direla toki guzietan, eta atera ditugulako eta ateratzen ari garelako ezurrak. Eta gertatu da gurean, belaunaldi batetik bestera pasatu direla testiguak. Gure aita tamak ziren orain arte konpromisoa zutenak, eta orain bilobak gara, edo bilobak, konpromiso hartu dugunak, eta hori gertatu da Nafarroa osoan. Gauzak, Argentinako kerelia gora eta bera, hor dago, egia da, baina eskegu genuen Kaidosen monumentua horrein ikan, eta Mola eta Sanjurjo hor, premiak ziren larriak gure etxeon ondoan genituen, eta ez dakigu horrein ikan zer egin, erekin horrekin. Hori gertatu da horrein dela 3 aste. Pentsazazue, ze desberdintasunean mugitzen garen, ez? Osa, zuena, bere martxa izan du zuenak, eta ungi ez, baina gurea eske orain arte, derrepente, talde memorialistikoak hasi bira zizak bezala, Nafarroa osoan, esan dezala, Carlosek, berak badaki ongi asko, talde memorialistikoen edadura noraino elegatu den orain dela urte terdi, hortiko nera. Beraz, gauza askotan behar bada, abia puntua ere desberdina dugu, jakina. Gure realitatea ez da izan berdina, Gipuzkoa eta Bizkaikoa bestela zen. ez da Arabakoa ere lehen Fernandoko esaten zuen 200 eta piko hildako, gurean 3.500. 3.500 drama alde guztitatik, bueno ez hori bakarrik, drama asko ez bakarrik hildakoena, humilazioak, emakumeak, eske ez dakit, bueno, badakigu, karo hemen, osa ezaguna da, ba, Saturrarango kartzelarena, jakina, aspaldin daude pelikulak eta, bai, eta hori ala izan zen, baina gureak, gure emakume jasan zituzten bortxaketak eta humilazioak, orain ari gara entzuten, orain jendea atrebitzen da hitz egitera, orain arte askok ez ziren atrebitzen. Eta orain, derrepente, jendeak nahi du hitz egin, ni joaten ez testigantzen bila eta hitz egiten dute, baina ez dira ausartu, asko, orain arte. Eta hori errealitate bada, eta badaude herriak, oraindik beldurraren menpe bizi direnak, Buñuel esanen dizuet, eta orain dela gutxi ikusi nuen, noraino bizibiren beldurraren menpe. Eta hori hor dago. Beraz, sentitzen dut esatea, tamalez guretzako jakina, abiadura desberdinean gabiltzara, aspaldin, eta, bueno, orain zorionez, eta, bueno, deno gaude, zindugula sinistu, joen mola eta Sanjurko atera direla, bere monumentutik, hor zeuden, horrezko bere monumentuan, osa, eta mendik 40 kilometrora, beraz, guretzako jakina, Argentinako kereliarako Iruñeko udaletxean badago bulego bat ireki dutela orain, han biktimak joan daitezela eta esan dezatela zer eta nola eta, orain arte ezin da, ez da sinistu ere hori gertazitekenik, bai? Eta gauz asko, oraintxe bertan ari gara, hori ezin sinistu orain dikan, urte terdi, ezue, hoxe. Apa, bueno, beste gai bat guztiz desberdinera noa. Aipatu duzue gazten arloko ahulezi edo distantzi hori daola, hurbilketa eta barrez. Orduan, deigarria egin zait, zuetako inork ez duela aipatu hezkuntza esparrua. Hain zuzen, netzat, hor egon da hutsune ikaragarria, eta nik, era autokritikoan esatu, mundu horretatik natorrelako. Eta irutze zait, memoria historikoak inongo lekurik ez izanak, espalin bada esperientzia oso partikularren bat edo beste kenduta, hori oso elementu garrantzitsua dela hemendik aurrera eta memoriaren transmisioari begira. Orduan, hori gustatuko litzaidake aipatzea, eta bestaldetik, beste gai bat, hor lehen ere Emilio Majuelo aipatu du baita ere, faltan dugula transiziotik honako memoria historikoa eraikitzarena. Orduan, talde memorialista gisa gustatuko litzaidake entzutea, nola uztartzen duzuen memoria historiko urruneko hori, beste hurbileko hori, begirada berdina, metodologia berdinak, pixkatxo bat, ez dakit gaiz luzegi edien edo, eskerrik asko. Bueno, neube hezkuntza mundutik dator, derinua izan nazurtietan, eta alde batetik hutsune hori garbi ikusten dut, eta beste kaldetik be, hori, nik uste dut, indela gutxi azpeitxin egon gine, honetaz komentetan eta autokritika txiki bat behin behar dugula, ez? Nik uste dut hori derrigorrezkoa da. Baina, klaro, kurrikulunak eta hor bastante finkautadaz eta hori aldatu inbiogu zen beti kurtso batzuetan, akigu nondik hasten dan historia eta kurtso bukaeran ez daukatzula denboraik amengu espliketako hori igual aldatu inbehar dugula. Eta bigarrena esan duzuna gure aldetikan behintzat memoria resiente hori zelan geuken momentu honetan, desde luego, oso importante ikusten dut, aurreko egunien adibidez, memoriaren plazan karpan egon ginenien, honek Francisco Epakotxebarriak esaten zauen, ea, 80 urte barru, zeini galdetu biogu, oindela gutxi, torturatuak izan dira, osea, errepikatzen gabiltzala agian gauza bera, ez? Momentu honetan esaten dugu lekuko ikeia ez dagoela, baina hemendik 80 urte barru torturatuak izan dienak hilda egongo diez be, orain ez badugu itzen noiz eingo dugu. Baina geuk, osea, naiz eta horrekin ados egon, geuk ez daukagu momentu honetan kapazitateik dana itzeko. Eta zuri hor Peraltan eta Lodosan egon garela, emakumiekin da, bai. Hogei urte pasa ditut irakaskuntzan lanean. 15 urte Axular Lizeoan, Donostiako ikastola kontzertatu batean, irakasle bezala, historia irakasle bezala, eta gero beste 5 urte egin dituen Zubizar ikastolako zuzendari bezala. Axulartik pasa nintzen Ondarruko Zubizar ikastolako zuzendari izatera. Axularren kurrikulunaren zurruntasun hori zela medio batzuoi iruditzen zitzaien errepublika garaia, gerra, errepresioa eta frankismoa eta ondorengo urteak aztertzeak oso arriskutsuak zirela. Oso. Eta badakizuek ikastola kontzertatuetan gurasoek badutela pisua handi bat erabaki gordinak hartzeko. Ez dago libertate katedra, holako zentruetan. Badakizute ere ikastola bakoitza egokitzen dela bere kontestu soziopolitikora. Horretara egokitzen dira. Hau da, bezeroak nondik etor daitezken horretara egokitzen dira. Normala da, biabilidade enpresaria bilatu behar da. Bueno, onar dezago, nire diskusio horretan momentu enten ene sartuko. Baina, ni bezala beste irakasleok ere jasan genituen presio handiak hori ez egiteko, horrelako eskolak ez emateko. Eta 1989an Suetena, erakunde armatuak eman zuen Suetena bukatu zenean, hor estutu ziren oraindik gehiago kontrolak. Bai irakasleongan, eta baita ikasleongan, eta ikasleengan. Eta hor, adibidez, nire kasuan, lertu egintzen egoera. 24 ikasle, kanporatu zituzten, eta ni atzetik. Lehen esan dudanean lana galdu nuela, kontestu hortan ematen da. Zuzendaria, Jesus Etxaniz Urkiri, jeltzale amorratua. Baina, kontestu hortan, kurrikulun zorroz bat dela medio ere, oso zaila egiten da, modu aske batean, garaioiek eta oroimen historikoarekin harremana izango luketen garaioiek behar bezala aztertzea. Zubizar ikastolako zuzendari izan nintzenean 5 urteetan ez genuen inoiz arazorik izan horrekin. Inoiz, ez gurasoen aldetik eta noski zuzendari aldetik are gutxiago. Gehiago esango dizut, eta bukatuko dut, gehiago esango dizut, justu abenduan izan zen 25 ikasleen kanporatzeak eta beren irakasleena, abenduan egin hori da, abenduak 6ean egin hori da, konstituziogunean eskolak antolatzen dira. Debekatuak izan ziren, eta abixatuak ere auzo behan dagoen Amarako gobernu zibileko zera, edifizio horretara. Zubizar ikastolan 5 urte eman nituen zuzendari bezala, inoiz etzen inolako arazorik gertatu. Ikasleek biltzen ziren, eskolak egiten dituzten, beraien eskolak egiten dituzten, eta denak perfecto, ondo, oso ondo gertatzen zen. Orduan, bat, hezkuntza sistemak da funtsezkoena, ikasleek bereien kabuz laguntzarekin, irakaslearen laguntzarekin debate guzti horiek garatzeko. Ze azken finean, historia reziente deitzaion hori eta oroimen historiko kolektiboa gurutzatzen diren momentu horietan edo gai horietan, klabea da horiek modu amankomunean gestionatzea. Ze, zuk azaldu dezakezu bersio ofiziala kurrikuluanak azaltzen duena, edo ez, baina izan behar da kontrastablea, eta ikasleari utzi behar zaio kontrastatzen, eta gaina eztabaidatzen, eta gaina zure kontra egiten, zergatik ez, eztabaidatuko dugu. Hori egiten ez den bitartean, eta nolabaiteko askatasun minimo batean garatzen ez bada, ez dago ezer egiterik. Horregatik, hezkuntza bai, baina irakasleak gai horiek jorratzerakoan joan behar dira oso amueblatuarekin. Zertaz hitz egiten ari den, ze kontestutaz, eta bueno, oroimen kolektiboa bizirik dagoela. Eta azkenik, transizioarena, bukatzeko, transizioarena nire historia personala. Lehen konbentatu dudana, bakoitzaren bizibideakin lotzen ez bada, bakoitzaren esperientziarekin lotzen ez bada oroimen historikoa edo dena delakoa, beti urrun izango ditugu. Orduan, guk gazteengana hurbiltzeko modua da, beraien arazoaz hitz egitea da, eta hori horren uztardura oroimen historikoarekin egitea da. Nola egiten da? Baina egin behar da, bestela... Kaixo. Bueno, ni telegrafikoki jendea gehiagiz nekatzeko. Bingenek aipatu ditu gauza batzuk oso interesgarri. Eta egia da Nafarroko kasua berezi izan dela. Baina alde batetik, beldurra mantendu da hamarkada hauetan. Guk izan dugu Iruñako proiektu batetarako udal bulego bat irekita eta justuara jendea hurbildu da testigantza ematera. Bueno, ba, hor grabaturi dago, grabatu duguna. Baina hori ez daukatzen. Baina duela urte bat eta erdi gauzak ez dira hasi, inolaz ere. Nafarroa izan zen, lehenengo tokia, estatuan, esobiratze prozesua hasi zela. Erriosako zati batekin. 1978an. Agian baten bati zaio gustatuko. Hortan, apaiz asko parte egon ziren hartzen. Bigarrena, zerrenda, hildakoen zerrenda, 81, 82 iaia egina zegoen. Berez, liburua, mugarri bat dela, ez da liburu normal bat. Liburu hori, 86koa, 200 gora persona parte hartu egon zirelako. Hor egon ginen. Orduan, nik aipatu dut ikerkuntza, ez dut bakarrik akademia aipatu. Akademia oso interesgarria da, zeren denbora dirua eta liburutegiak ematen dizkigulako. Baina berez ikerkuntza da, funtsezkoena. Eta Kataluña eta Kordoba izan eta ondoren, Kataluña delako, Kordoba, justu garai hartan, Angita zela, Kordobako hiriburuko alkatea, gero, Nafarroan izan zen. Hori ezen inoiz gertatu, inon, berez Espainiako Unibertsitatetan 81, 82 hasi ziren gauzak egiten. Eta ezin da guk egin genuen bezalako libururik egin. Zeren, justu, ehunka da testigantza biltzeko aukera izan genuelako. Hori, beranduago ezin zen hori lortu. Hirugarrena, hilobien mapa aspalditik egina dago. 2003an azkenean lehenengo aldiz hau historikoa dela PSN-ek gai honen alde jo zuen. Lehenengo aldiz, transizioa hasi zenetik. 2003an. Eta handik hasi zen, orduan legalki zera. Gauza bilakatzen. Gure fondo kultural, dokumental hori, 2009an hasi zen. Bueno, aprobaturi gutxienez. Bueno, berez, Nafarroko kasu berezia da. Beste tokietan hori ez da sortatu. Bukatzeko, guk ditugun tresnak, hau da, liburu mardul eta serio hori ez duzu inon aurkituko, Baskongatetan ez dago. Baskongatetan oraindik ez dago. Gure datutegia, merezi duela hor sartzea, hemendik aurrera referente izango dela, dudari gabe zeren. Gero, adizkidek egiten duzten ikerketekin elikatzen da. Hori ez dago inon. Kataluña badira gauza, eskolak horrelako datutegirik ez dute. Bakarri Galiza, baina 46an gelditzen dira. Andaluzian pizka bat, beste tokitan ez dago. Orduan, egia da, orain abiadura askartu egin dela, baina dudari gabe gauza asko egin direla. Zergatik, liburu horren inguruan nor egon zen. Egon ziren elkarteak, egon zen jendea, egon ziren taldeak eta berez ikerlariak. Horregatik nik azentua edo naera jarri dut ikerkuntza. Ikerkuntza on batekin, gaur egungo indarkeria, nahiz eta legeak oraindik debekatu, justizia egin edo ez dakizer, Rajoy edo Madrilgo gobernuak nahiz eta hori debekatu, hori betirako geldituko da. Testigantza horiek orain ez baditugu jasotzen, akabo, galduko ditugu, eta gero gazteriaz hitz egiten, zuk oso ondo hartu duzu ideia hori, eta bueno, hemen mailan aipatu da. Nik oso garbi dut, lehen aipatu dana, garai berri batetan gaude, antzinako gaiekin oso zaila da lotzea, dudari gabe jendea biltzen dela eta pizkada lotura lortzen duela baina. Bereziki gaur egungo haien egoerara jo behar dugu. Eta horretarako, adibidez orain, Nafarroan dugun legearekin, egin daitezke gauza asko. Horietako bat egingo da. Tokian tokietako memorien errolda. Eta handik egin daitezke bi gauza. Bata, hor dauden oraindik, mola, arrano horiek eta horiek kendu. Baina egin daiteke ez egin behar da, modu propositibo batean, gauza berri batzuk, zergatik auzo elkarteak 70, 80, 90 hamarkadetan zenbat borroka egin zituzten. Goazen jende hori biltzera, jaiak egiten dira, bere seme-alabekin, eta hori da haiek egin dutena atzo. Eta hor jartzen da, memoriaren oroitagarri bat. Zua aipatu duzu hemen kriston greba izan zela kooperatiba horretata, zergatik ez hori egin. Ez bakarrik atzeraz begiratu eta Sanjurgo eta hori desagertu dira. Goazen zerbait positibo etorkizunari begira jartzera. Eta hori, Nafarroan, udalek berezko eta dute. Eta horrein dugun udal mapa, horretarako bikaina da. Zeren izan dut, memoriaren zehatokiak jarriko dira. Gartzelak izan ziren, akertak izan, hori ondo dago. Baina zergatik ez egin, potasa, segon ziretetan, guazen, horretaz horitik garri bat egitera. Hau da, askatasunaren aldeko aipatzen dut. Ez giza eskubiden kontra edo aldeko kriston nazmen bat, askatasunaren aldeko ekintzak egin daitezke. Norekin? Bueno, hor daude familiak. Jendea berreskuratzeko eta bere lehenengo memoraren puntua badekizu zein den, nik klasean ere ikusten dut. Jendeak ahaztu du langile familiko kideak direla. Aldera esan diet, baina zuek langile familikoa zarete. Ez dute horren kontzientziarik ere. Hor dago gakoa, gaur egungoa. Bueno, barkatu. Bueno, baina aldi berean, bueno, Nafarroan egiten ari birenak oraintxe bertan ere da, joe, egia esan, postekoak, bueno, diren gauzak izan da, baina, jo, Iruñan ari bira jartzen, erail zituzten guztien etxeen aurrean, plakak, ez azteko, hor bizizan zela, erail zuten norbait. Eta Merced kale osoa dago, plakaz beteta, eta herrietan ari bira egiten. Gauza horiek, bueno, hemen berradaz dire egiten ari, baina han ari bira orain, hori da, orain dela gutxiko kontua. Egia da, 1978an, han izan zela jendea ausarta egia esan, ausarta. Egin genuen, bai, liburu gura, jende askoren artean, eta gure gurasoak ere atera zituzten aitonak eta osabak, beren eskuekin eta ausartak izan ziren ere. Zeren giroa etzen beraien alde. Baina hori izan zen baitarek gizon bat, oso ausarta, José María Jimeno Jurío, berak jarri zuen martxan gutxienez intelektualki, eta datua jasotzen eta liburu gura. Eta José María Jimeno Jurío mehatxatu zuten, eta bere gauza batzuk kajoian geratu ziren. ezin izan zirelako azaldu momentu hartan. Egin ziren gauzak, baina, klaro, ginen momentuan. Eta gauza batzuk, bere kajoian sartu eta atera dira, asko zere beranduago. Eta botilen kanposantua agertu zen, orain dela, 7 urte gutxi gora bera. Bere semeak aterazun handik. Han gorde zuen, zen hangoek, en fin, han zeudenek, mehatxatu zuten, bere semearen kontra ginen zutelako zerbait, ikastolara joaren zirelako. Eta orduan gorde zuen kajoian, adibidez hori, eskabamendiko kartzela haren ondoan zegoen konposantu ez legezko eta eskutuan zegoena, azkenean atera da ere bai, baina gauza asko orduan ere ezin izan ziren egin, gero, bueno, orain gauzak aldatu dira. Eta, bueno, jende ausarta, egia esan oso ausarta izan ziren momentu hartan, jende horri esker egin ziren gauzak, eta orain, benetan, gauza asko zer beste etapa batean gaude, eta gauza gehiago ari dira egiten beste modu batean, eta beste generazio bat nik uste hori importantia dela, zen ari ginen komentatzen ez, pixka traspaso horren falta, eta bueno, ez da gure adinekoa gara, orain sartu garenak, ez garela sobera gazte, baino, bueno, baino izan da, ja gure gurasoia hil dira, eta orain gara ilobak eta bilobak, eta bueno, hor kompromiso hartu dutenak, eta hori importantia da baita ere. Bueno, jende, eskerrik asko etortzeagatik, zeia 8:00-etatik pasatu gara, beste baten gehatu berko dugu, egiteko, segitzeko.